aldean, ez dakit nola esan. Esango nuke ez dala nire medioa, eta ez da nire territorioa, eta musikari sentitzen naiz, ni musikaria naiz. Ez naiz sentitzen aktore, sentitzen naiz performer, eta, bueno, alde horretatik badauzkat abantaila batzuk agian holtza gainean egoteko. Baina aktore izatea beste kontua da, eta hor bai galduta ibili naizela ez testu bat buruz ikasteko. Hortako ere badaukat errestasuna, hori, txikitatik izan naiz, kantuak oso erres ikasten ditut buruz, testuak ere buruz ikasteko olerkiak eta beti izan dut habilidadea, baina bai aktore edo holtza gainean gorputzarekin aktore izateko, ez bakarrik hitzez, ez? Irratian ere lan egin dut, orduan, bueno, agian ahotsarekin ere tira, baina ja holtza gainean mugitzea, antzoki handi batean ahotsaren volumena nola erabili, nola natural izan volumena altua danean, eta batez ere gorputzaren erabilpena eta hortan ez da ideiarik ere, eta hor bai eduki